Bueno, aurtengo aste santua jatu zaigu, eta nolabait ere orain ordutegiak eta aipatuko ditut. Ze ordutegik eta izango ditugun, ospakizun presentzialak, beti bezala webean jarriko ditugu ospakizun guztik, nahi zuenak etxetik segitzeko, baina baita ere saiatuko gera aldan aukerari gehienak ematen presentzialki bizi nahi dituzuenentzako egun eder hauek. Guretzako egun sakon, eder eta fedez betetako hauek. Beraz, esango ditut labur-labur zonaldeka, ze ordutegik eta izango ditugun egun hauetan. Araitz betelun, Araizko herritan, Arribe eta Iru Azkarate intza ustegi gaintza, Jose eta baita ere errazkinen eta azpiruzan, Jose Maria Alemanek ingo ditu ospakizun batzuk bertan. Bertakoek eta badizkizue orduk eta. Gero, betelun izango dira honako ospakizunak. Ostegun santun, goizeko 10:00-etatik aurrera konfesore bat egongo da elizen. Konfesatu nahi duen guztintzako. Oso garai aproposa dugu hortako aste santua. Gero, atxaldeko 7:30 izango da jaunaren azken afariko ofizioa. Atxaldeko 7:30 beteluko elizen. Eta gero ondoren, 9:00 ordu santua egongo da nahi duen guztintzako. Gau gutzako ordu santua. Gero, ostiral santun, goizeko 11:00 guruzbidea egongo da parrokin betelun. Eta atxalden egongo da, atxaldeko 4:30 izango da ospakizuna. Jaunaren nekaldi eta heriotzaren ospakizuna. Eta Pasko Beila betelun izango da iluntzeko 7:00. Aurten badakizue, ordutegik aurreratu behar izan ditugu, gero toke de queda dela eta. Beraz, atxaldeko 7:00 izango da Pasko Beila betelun. Gero, Lekunberriko ordutegik honako hauek izango dira. Konfesioak izango dira erramu igande bezperan. Larunbaten atxaldeko 4:00-etatik aurrera komentun, Clarixen komentun izango dira konfesioak nahi duten guztintzako. Gero, esan beharrik ez dago, bakarren batek konfesatu nahi badu edozein momentutan ere guri esatea aski dela, gure pres gaudela. Baina, saiatu gera, kanpoko apezen batzuk eta ekartzen, toki bakoitzean ere aukera hori egon dadin. Gero, ostegun santun, Lekunberrin, eta Lekunberrin bi ospakizun izango ditugu egunero, mojetan izango da 4:00. Atxaldeko 4:00 jaunaren azken afariko ofizioa, atxaldeko 4:00. Eta gero parrokin izango da atxaldeko 6:00. Gero, nahi dunantzako ere, iluntzeko 8:00 ordu santua egongo da komentun Lekunberrin. Ostiral santun, 12:00 egongo da gurutzbidea, batez ere aurrentzako, denentzako irikia, Peñara ioz. Goizeko 12:00 gurutzbidea. Gero, atxaldeko 4:00 komentun, jaunaren nekaldiko ofizioa, eta 6:00 parrokin izango dira. Gero, larunbat santun, Vigilia Pasko Beila izango da. Atxaldeko 8:00 komentun eta iluntzeko 9:00 parrokin. Izango dira Lekunberriko ordutegik. Leitzako ordutegiak. Gero, Leitzan, asteazken santu atxaldeko 5:00-etatik aurrera, konfesore bat egongo da konfesatu nahi duen guztintzako. Beraz, atxalde osoa pastuko du, elizeko sakristin, eta banan-banan nahi duen guztik pastu alizateko. Gero, ostegun santun, Leitzen izango dugu goizean ere, batez ere aurrentzako, baina baita irikia dago danentzako, 11:00 konfesioak egongo dira. Gero, atxaldeko 7:30 izango da jaunaren azken afariko ofizioa. Eta bukatuta berehala, 8:30 aldera, izango da ordu santua baita ere, bertan nahi du guztintzako. Gero, ostira santun, Leitzen, egongo da goizeko 8:00 urtero bezala gurutzbidea.
Elizen hor joandegi aldetik abituta, lehen gurutzetik eta Santa Cruzeraino. Beti bezala, goizeko 8etan egingo dugu gurutz bidea. Gero, atxaldeko 6etan izango dira jaunaren nekaldiko ofizioak. Eta Pasko behia iluntzeko 9etan izango da lehitzen. Areson izango dugu ostegun santuko ospakizuna atxaldeko 6etan izango da, hori da, atxaldeko 6etan. Ostira santun esan dut lehitzen 6etan dela. Lehitzen esan dut, bai, orduan, Areson izango da ostegun santun 6etan eta ostiral santun 4:00. Hora izango dira, eta gero Pasko bila Areson atxaldeko 7etan, larun baten atxaldeko 7etan. Gero, goizutan izango dugu asteazken santu atxalden ere, atxaldeko 6etatik 7 arte, gutxi gora bera, konfesore bat egongo da, fraile bat egongo da, konfesatu nahi du nantzako. Gero, ostegun santun, ospakizuna atxaldeko 7etan. Ostiral santun, ospakizuna atxaldeko 7etan. Eta Pasko behia ere atxaldeko 7etan izango da. Oso horretxa da, goizutako ordutegian, akordatzeko. Eta azkenik, gero basaurua eta imotzen, Pako Belokik ingo ditu Gartzaron eta Gorokieta eta ospakizun batzuk, baino aldi berean ere izango dire. Ostegunean atxaldeko 6etan etxalekun eta 7:00 Beutan. Eta ostiralen ordutegi berbera, atxaldeko 6etan etxalekun eta 7:00 Beutan. Eta besterik gabe, hoi esok izango lirateke aste santuko ordutegik. Gure insolidun ekipoak, aste santu ona, aste santu onona, opa dizuegu denoi, santua, fedez, kristau bezala, momentu edarra da gure fedea eta gure kristau bizitza berritzeko, eta hortxerako, hortara animatzen zaituztegu. Bukatu horretik, aldatzen, baita ere, aldazko mojetan, aldazko guztin harretan, izango dira atxaldeko 6etan. Ostegun da ostiran, eta larun baten 8etan. Eta larun baten 8etan Pasko vigilia. Besterik gabe. Zuzera!